Duela urte bat, Jander Alfaro pilotari xaratarrak lanbidez aldatzea erabaki du. Kirol ezizaile hoia, pilota egile bihurtu da. Bere taileran kaustitzen dugu. Ni nahi dut bai, pilota hasi eta bukatu arte segitu. Eta pilotaren urrats guziak egin, ikasi egiten, hori da pilota egileain egiteko manera. Ardilea bilduz bezala, pilota handituko da. Tinkatzein arabera izan da pilota. Pilota gogor bat behar gehiago tinkatuko da, eta goxoa izatekotan gutixo. Jandek pilota desberdinak egiten ditu, jokoen arabera tresnekin edo eskuzkoak. Batzu latexarekin zuzenean edo besteak ezpelezur batekin. Beti federazioak eman neruiak respetatuz. Jakitate hori eskuratzeko ez da eskolarik. Bai, aintzina! Agu, Jande! To, Jano! Pilota egile hoi baten bidez ikasi du. Jano Luku Garai, pilota egilea zen Baionan. Sortzez, armendariztara, haste guziz Jandaren ikustera teldu da. Benjamin Kimoak. Bai, umetxoak. Ene aida zenak, eman data hasteko, gero urtiak eta urteak ilan eta Amelie gatu dena. Egiten eta 10 urtetan ono ikasten nitin gauza batzu. Eta errandakot eta Janderi, eta guai emaiten dazu nik dakitana, baina txitela horrek ilan bakarrik egon, ono Amelie garatzen alduzu eta lan hori. Jandek laster ikasi du, erakasle hona baitzuen ahuntz laguaren moztea, jostea, pilotaren prestakuntza, pisua eta diametroa ongi irrespetatuz. Urrats guziak menberatzen ditu, hastapenetik, bururaino. Eskuzkakoak pilota zailena dira egiteko. Behar baitute pilotek bizitasuna, behar dute egin bat gogor, baina ez sobera, eskutan eguntza, eta gero importanta da diametroare. Ez da sobera tikia, pilota ez da eskutan sartu behar, haundieire ez da behar. Guai hasia naiz eta kategoria guztietan eskuzkako piloten egiten. Guai arte egiten nuen helduetan, eta guai txikietaik eta haundietara. Xaratik Urbil, Senpereko herriak, Ipar Eskualeriko pilota eta sisteraren ikusgune bakarra aterbetzen du. Turismo bulegoan, plaza ondoan. Hemen, Euskal pilotaren historioa biziki ongi aurkeztua da. Jokamolde desberdinak, pilotari ospetsuak eta pilota egile ospetsu bat ere. Pumpa lantegiaren abentura Senperen hasi da. Joan den mende hastapenean, Mendiak familiarekin, Jean-Paul Mendiaratek hartu zuen segida eta egun, Ander Ugartek hartu du lekukoa. Pumpa, pilota egiteko tailer famatua. Egun orotarat, pilotaren Frantses Federazioak 20.000 lizentziatu biltzen ditu. Bestalde, Ego Eskualeriko pilota enpresa profesionalek Ander Ugartek egin pilotak erabiltzen dituzte. Merkatu garantzitsu bat pumpa lantegiaren zat. Munduko xapelketak eta Frantses Federazioeko lehiaketa ofizialak ere. Pilota egiteko lantegia Azkainen kokatzen da. Aurten, egingo ditu 27 urte hasi nintzen pilotak ofizio hau ikasten, beti ikasten da zeude berri, eta oso gazte hasi nintzen Senperen. Hemen egiten ditugu pilota guztiak, tresnendako, rebote, joko garbi, pasaka, sare, larruzko paleta, eskuzkako guztiak. Gero, erran behar ere bai, gure pilotak nahiko denbora iraupena dute, kalitate ona atxikitzen dute denbora asko. Lantegian 6 langile daude, hemen ere, laruen jostea eskuz egina da. Baina pumparen indara, pilota egiteko tresneria da. Anderek, kategoria bereko pilotak egiteko teknika menperatzen du mekanikaren bidez. Tresneria berezi horiek gordetzen ditu.
Neorek ezin ditu filmatu, pumparen sekretua ongi zaindua da. Pilota taldeak, pumparen pilotak preziatzen dituzte. Eskuska tikiekin eta handiekin, behar ba, hirurogei bat pilota behar ba urtean. Pilota hona bai. Lana hona iten du eta bada horren handaren behar bada. Pilota orokorkik egin behar du refleksio handi bat, bai hegoaldean, bai iparraldean, zeren gauzak aldatzen ari dira asko, beste kirolak indartu dira asko, surf, rugbia, futbola, eta nire ustez pilotan behar ba lokartu gara pixkat. Adibide bat emango dut, Andrea askoz gehiago izan beharko zen sartuta pelota munduan, edo beste kiroletan egin duten bezalare, bai, profesionalizatu gehiago. Azkaingo lantegia Euskal Herriko pilotagile nagusia da. Bestalde Landesetan, Ortovial herrian, eskuz egin pilotagile bat badago, Eiande Alfaro xelatarra bezala. Eta fierniz, iruditzen zata, eta gorputza eman maneza bezala ziantzadi eta segitzeko, noitienako, eta ofizioa eiandek eta segituko du. Pilotaigile jakidate berezi bat eskuz edo mekanikaz, eskual kirol ospetsu baten zerbitzuko.